Erdi Aroko 12. mendetik gutxi gorabehera trobadoreen, troberoen eta juglare izenekoen mugimendua abiarazi zen. Juglareak, musikaz, kantuz, literaturaz, eskujokoez, naiz bestelako errepresentazioez, plaza eta gazteluetako ikusleak dibertiarazten zituzten. Trobadoreak juglareak baino klase sozial altuagoan zeuden. Kultura gehiagokoak ziren, gehienetan Frantziako hegoaldekoak nobleak izaten ziren eta probentzeraz konposatzen zuten. Hizkuntza arrunten artean, jasoena zen probentziera. Gizarte maila guztietakoak ziren, baina sarri askotan, gizon ikasiak ziren. Beren herri hizkuntza erromanikoa erabiltzen zuten bereziki, iparraldeko frantsesa. Trobadoreak eta troberoak, beren obra propioen poetak, konpositoreak eta abeslariak ziren. Juglareak, berriz, ez ziren konpositoreak, eta musika ez zen haien lanbide nagusia. Aldi horretatik aurrera, musika, giza sentimenduak, maitasuna, tristura eta abar adierazten hasi zen. Abestiak frantsesez, alemanez, galaiko portugaleraz eta abarrez abesten ziren. Abeslarien ahotsarekin batera, hainbat musika tresna erabiltzen ziren. Erritmo neurtuak erabiltzen hasi ziren. Musika profanaren ezaugarriak. Monofonikoa zen, melodia bakarra abesten zen. Musika tresnen bidez lagundurik dago. Erritmo neurtua eta perkusiozko tresnarekin lagundurik. Hizkuntz erromaniarrak abesten zen, ez latinez. Amodiozko kantuak, gudako kantuak eta dantzak aurki ditzakegu. Formaren aldetik, estrofak eta estribiloak erabiltzen zituzten.
Santa Mariaren kantigak, Alfontso Amarrena, jakintxua. Ama Birjinaren mirariak eta bereganako gorespenak adierazten dira, 417 doinu ezberdinez osatutako bilduma da. Trobalari doinuak, probentzalak, Espainiako erromantze zaharrak eta eragin arabiar, naiz juduko kantuak aurki ditzakegu. Galizieraz eta portugesez idatzita daude, naiz eta testu erlijiosoak izan. Batzuk ahozkoak dira, beste batzuk instrumentalak eta beste batzuk, berriz, dantzarako musikalanak. Euretariko batzuk, Alfontso Amargarrena jakintxuak, idatzitakoak dira, eta Gaztelako Gortean, 1250 eta 1280 urteen artean, bildu ziren. Bilduma hau, 4 kodizetan dago. Kodize hauek, irudiz beteta daude, non erdiaroko musika tresnak ikus daitezke.